Bueno, bametik segiten du. Gaur eguna, ja bizar beriko txue, Zambarikue, Da tarte txube gaur bigarren bidar berak zinguna berba. Leire pikero ido ategaz. Gure, hemen, itxuki irrotiko nutrizistie. Tarte baka hartun da guegaz berbeitzeko. Santxutin modun, berake klinika oso formatu baten itzen dau lan, lehenko programaren Santxutin, ez da huelez pagaten publizidaderik, ez du itxetuko, ez da, Leire? Ez, egunon gutxi. Bai, egunon, ongitorri ez da be. Beinola itxistasunan apurtxu bezoro, haure lo de ez jati gauetan eta hori, eta, bueno, gaieta salada batzu izan dut baten amarrak eta piku, bai bestela niku ondo injote zeure hori. Daganera gauzetxu bet, hobeto altxanai. Gozigaz, bai hobeto. Bai, Sintoma bada? Bai, claro. Claro. Vale. Bueno, behin lan itxizan duen, hauri galderi arrotxa kolesterola, ni badakitz 20 minutu, 15-20 minutu maiztako zula guria salduteko gauze asko, bai, aurregaz tematxua itxiztasun kolesterola eta hori? Bai, kolesterolari buruz hitz egingo dugu gaur, eta horren inguruan egon aldiren mito batzuetaz. Zeren, nik low carb edo karbohidratoetan basua den elikadura babesten dut, eta normalean elikadura mota hau grasan nahiko altua izaten da, eta horrek jendeari kezkatzen dio normalean, ez posea kolesterola asko igoko zaion, edo gaixotasun kardiobaskularrak, loditasuna eta bar. Claro, ze horrek itzen dauena da, apurtxu haulan paranoi edo sartun, da zu ez oztabe, porque analizukin bizu, ez da un momentu bat non dinosun analiztike bat ingo, jakitzeko kolesterol alto bakoten. Horrek asko kostaten dauz duti itxi, ordu nitzen zuna da, esto zango edo zer. Vale, horrek ekarten dozt, reflexio batzuk, adibidez, nik preparatu zenak behinola astetik ekarzu. Kolesterola baju izatearen adibidez ondorioak. Osa, ze badakigu kolesterol asko, badakigu zer dakarren, hori bentset apurtxo badakitz. Bai, gitxio kitxinak? Kolesterola basu eukitzeak ondorio larriak izan ditzak egia esan. Bai, berez, ez da estudiorik kolesterol altuaren eta bihotzekoen edo infartoen, ez dago horren artean erlaziorik, ez dago estudiorik hori konfirmatzen duena. Orduan, claro, kolesterol basua izateak, inkluso depresioa, Parkinsona, hainbat gaixotasun ekar ditzake ez, eta gero ere bai bada, ikusi da, urtera llegatzen den pertsonak, bai, pertsonek edo jendeak 200 baino gehiago daukate ez, eta askok 300 baino gehiago. Osea, gaur egun 200 dago kolesterolaren gehieneko zifra. Baina ikusi egin da, jende honek ez, 100 urtera llegatzen den jende honek, baduela 200 eta 300 artean. Ostras, hori interesanti da, ze horrein delagun batzuk ikusi dut, 3 andra, 3 alabatxi, 110 batek, bestik 102 eta 102 batek, 3 esatezen da bien, en plan, zein da zure sekretoa, esatezen da bien, barre asko egin, ez fume eta ez eran. Igual laugarren aldeago, no? Kolesterola ondokin. Claro, izan daiteke, zeren dena den, igual beste gai batean sartzen gara, baina jende honek izaten zuen elikadura
ez dauka zer ikusirik gaur egun daukagunarekin, egia esan. Claro. Orduen, zenipetxao kolesterol gitxi, esan ona, bai zukitino zuez, aldara depresio eta hori, orduan galderi izango esan da, horren hildora nik uste dut. Da orduan kolesterolan funtxinue zein da, zei txiki gorputzek itzen dau kolesterola genera edokin. Barkatu, nola? Zelan da, barkatu, eure bermiotarra, bora ditzen nahi. Esango esan da, kolesterola, zein da kolesterolan funtxiue gure gorputzen? Bale, kolesterolak laguntzen digu muskuloaren sormenan, ez? Eta gero ere bai, arazo neurodegeneratiboa eta babesten gaitu. Badauka ere bai, hori sistema nerviosoan oso garrantzitsua da eta hormonak sortzeako orduan, ez? Bada adibidez, gizonezkoek propioa duten hormona bat, testosterona ditzen dena. Bidu, hori bai, jakintzot, bitu, gauzatxu beti. Badago erlazioak kolesterol bajoa izatea eta testosterona bajoa izatearen artean, ez? Eta gero ere bai, adibidez, D vitamina, eguzkiaren vitamina, kolesterolak aktibatzen du. Osea, zukar dezakezu eguzki piloa, kolesterola bajoa daukazu, zure organismoak ez duela D vitamina hori aktibatuko. Vale. Osakin bidot arrotxa bizan, da segiduen eguzkiz hartzen zuen goizerik. Hori da. Beia bana. Azkanien ondo espliketen zu, Ze, erreza da ulertuten. Vale, ez da hitz, bakizu jentik okingo daula aukerak botateko leireri beran galderak, botaten zuie beran galderak, eta berak urrengo kastin aldauz erantzun gure basuien. Bota WhatsAppera, edo directamente ja esangu beran horrealdiz eta hori, programa bukaeran. Ordu ninguna da. Claro, esan du arrotxak, eguzkize, claro, azken ningoko esteipa, azken aldizen, bai, igual orain dela 50 urte ez da hitz, gaizotasun kardiobaskularrak izen ingiez. Bai, eda momentua bat bai, ez da hitz, supermerkauen, eta holan dana da bajo en grasa, desnatadu ez da izan, ez da, desgainbetua. Gaingabetua, Ahí estás. Orduan, hori inoiz baino, suposatzen dela, guet esan, por konkretar apurtxuet, zehaztuteko galderie, inoiz baino grasa gitxi hau gauzen hartuten momentun suposatzen da, dauz gaixotasun kardiobaskular handizek. Hau bakizu kontestaten leire edo intzute galdera gatsa? Ez, bai, egia da, azken 100 urteetan, esango nuke, gaixotasun baskularrak igo egin dira, eta era berean grasa edo, hartzen dugun grasa kantitatea, bereziki elikagai naturaletatik datorrena, murriztu da, osea, lehen grasa gehiago hartzen genuen, eta horren igual igo egin dena da azukrea, irina, olio vegetalak, ez? Hori dena hasi gara hartzen kopuru handiago batean, eta bai igo direla hori gaixotasun kardiobaskularrak. Da, orduen grasie bardin esan da, guet esan, grasa hona dago eta grasa txarra, edo grasi da, solo gero sartuntzagu beste gauze gizau, no? Azukria eta hori dana. Claro, bada, ere bai grasa nik deituko nioke txarra, ez? Olio vegetalak adibidez ez dira oso komenigarriak. Bereziki semilletatik datozenak, bestalde ez dago arazorik frutatik datozenak, ez? Adibidez, olioa edo koko olioa. Baina hori, azietatik datozen olioak ez dira hain komenigarriak. Vale. Bueno, etxut ostuko denbora askoz begizau, beste galdera txubetaltxu bota? Vale, beinola esan zuen, aparte de arrotxak, ez geni obsesionatan hau arrotxak, oso garrantzitsu da, niri gustatzen aztez, nire bikoteri, lehen kantan, bera gaitxik badan, egunero, arrotxak eta beikona,
beste egun baten bikoteko gauzek. Gaur. Behin esan zuen, medikunera zuen, analitikek egin, eta hori dana. Hori ondo badauen, basan pertsona bat ez dakona gaixotasun kardiobaskular bat, edo kolesterola desorbit eta adibidez, eta orduen nire galdera torpie, mesedez bota zeue galdera WhatsAppera leideri. 20 arrotxa zatie kalidadezkuek, behin esan zulez, astien, 20 arrautxa astien, ona edo txarra da. Da badakitze kompromiso baten ibitzen txutela igual. Ba, oso ona da. Bai? Bai. Berez, ez baduzu 20 sartzen hor, ez baduzu 20 arrotxa horiekin 20 zati jaten, ez dago arazorik, ez? Grasa horrek ez du arazorik ematen, baina bai irinak eta azukreak esan dugun bezala, gauza da, gertatzen da kolesterolarekin eta kolesterolean altua diren elikagaiekin, arrautzekin adibidez, jatean gure gibelak kolesterol endogeno gutxiago sortzen duela, ekilibrio bat sortzeko, ez? Eta gauza bera gertatzen da aldrebez. Adibidez, ez dugunean kolesterolik jaten, gibelak kolesterol endogeno gehiago sortzen du oreka bat lortzeko. Orduan, pertsona osasuntsu bat zu bezalakoa ez daukat osorik 20 arrautzi jaten astean. Bueno, baina ez da itxe arrotxak gizau edo gitxia gustaten badazte zen, porque niri arrotxak gustaten aztez beti ogizegaz. Orduen, igual orain azten banaien arrotxa zaten ogi barik, igual ez tozango gehi. Vale. Nik esango nintzuke beste zer jan dezakezula arrautzekin adibidez. Ja, gaztai esan zu, no? Bai, hola nitxeko urdai hori ez, no? azpikoa. Arrotxa nitxeko plata. Bai, gazta zati batekin. Bai. Claro. Vale, bueno, saiatuko nahi. Ja, ogize, es en plan, igual da badan de centenas de semillas, de lo que sea, ¿no? Bueno, kalitatezko ogia egon daiteke adibidez okindegi on batean. Masa madre, lebadurarik gabekoa, euneko espelta adibidez, izango litzateke interesgarria, baina ez egunero hartzeko. Vale, ogizen hain guberba, beste. Bai, beste dela tema aparte. Vale. Orduen, lehen esan zu, zen apurtxu betamen, ez da hitz boomer edo esan, ondo ulertu dut eta kardiohidrato bajuetako hori esan zu, low... Bai, karbohidrato eta majua, low carb dieta. Vale, low carb dago orain modan, no? Edo lan esaten atxo? Bai, low carb nik dieta hori babesten dut, eta zein da galdera? Bai, parkatu, zer da hori, low carb, edo zein diese dieta horren oinarrizek, edo zer da hinduismoe, budismoe, zertan da oinarritute hori low carb? Low carb da karbohidratoetan majua den dieta bat, edo elikadura mota bat, orduan dieta honetan gehien bat grasak eta proteinei ematen diegu garrantzia, baita ere karbohidrato pizka bat hartzen dugu, baina bereziki tuberkuloetatik datorrena, badira truko batzuk tuberkuloak jateko, bada jan daiteke ere bai fruta pizka bat egunero, baina oso gitxi, eta baina dena den nahi baduzu gurren, joan itzen dugu honi buruz, zeren luzerako ematen dugu. Bai, da ganera eskertzen txut, porque nina ja putxuet astue galderak itzen, bai uste do jenti bai haulan esango dala, eskerrik asko emongo txagu, bakizuie alzuiela leideri galderak bota, geure WhatsAppera, itxuk irratire, bederatzi lau, iru bederatzi bi, bost, 6 aspire, da geu pasako txagu berari, da berake urrongo kastien ingozku galdera horrari erantzun. Bai, honio, jakin mingiz hau bako zuie, jakin dituzuen honio WhatsAppa dako zu leire edo honio ez? Ez. Horaindik ez? Bale, hobeto bizi zara. Alan da guztizbe, leirek dako beran horri aldize, beran web horri aldize, nutrilei.com, entzuten zuien moduen,
Eta beran korreo elektronikora, behar zazuie idatzi, zeu gure bazuien itxorduren bat, edo informazio dana berak emongo txuie oso magi data. Eta beran korreo elektroniko da nutrileidietista, dana junto, nutrileidietista, oso erreza, abildua edo @gmail.com. Eskerrik asko Leire, datorren eguen ararte, agur agur. Camarero, camarero, señor, camarero, señor, ¿qué hay para hoy? Señor, un buen menú. Solomillo asado, patatas fritas, sesos huecos, hígados, liebres, chateaubriand. Solomillo asado con patatas fritas, sesos huecos, hígado, liebre, chateaubriand. Sopa de albondiguillas, caldo de tortuga, sopa húngara, consomé de almejas, gran cocido parisien, huevos al gratén. Sopa de albondiguillas, caldo de tortuga, sopa húngara, consomé de almejas, gran cocido parisien, huevos al gratén. Tenemos pollo asau, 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 con ensalada, buen menú, buen menú, buen menú, señor. Tenemos pollo asau, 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 con ensalada, buen menú, buen menú, buen menú, señor. Frescos calamares, rollo, pescadillas, peritas, Salmonetes, barbos, bacalao a la vizcaína, besugo, almejas, truchas, sábalo, langosta, a la americana. Y faisán relleno, pavo, asau, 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 pavo, asau, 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 con ensalada, buen menú, buen menú, señor. Tenemos pavo, asau, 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 con ensalada, buen menú, buen menú, señor. Frito de espinacas, berenjenas fritas, habichuelas, frijoles y tortilla al ron. Frito de espinacas, berenjenas fritas, habichuelas, frijoles y tortilla al ron. Crema, tocino de cielo, Mazapán, natilla, hojal de francispan, flan de avellanas, frutas, queso, roquefort. y también gruyère. Y después, buen helado, y café, Buen provecho le haga usted. Buen